Estamos en directo. A ver. Barkatu, baina orain entzuten zaigu. Orain bai entzuten zaigu, pasa zaigu, ipuinen gertu den gauza berdina. Mikroa jaitsita eta ez zaigu ezer entzuten. Bueno, primeran, orain hasieran ja denok gaude eta denok entzuko zaigu primeran. Bueno, esateko nuen bezala, gaur, bueno, goizean hasi gera eta arratsaldean aurpegi berri batzuk dauzko baita ere, orduan saioa aurkezpen nahi du, baina ez dugu entzun. Esango duzu berriro mesedez, nor zaren? Noski da. Bueno, ni saioa naiz eta aurreskolan egiten dut lana. Lehenengo urteak gainberrin egon nintzen, eta orain Damazkizkit ja Jesutinetan urte batzuk. Eskolako txikiekin. Oso. Eta beste sukaldaria bibote duna nordegu, a ber. Kaixo, arratsaldeon. Ni Javi sukaldari frantses famatua naiz, ez, Javi naiz, eta gaur jantzi den ere elkarteko, sukalde elkarteko arropa, bueno, iruditu zait egokia izan daitekela. Baina sukaldaritzaz, bueno, beste edozeinek dakin berdina dakit, osea que, bueno, zerbait egingo dugu. Ondo. Bueno, eta gero hor, Amaia baita ere daukagu. Kaixo, Amaia, bai, atxaldeon. Atxaldeon, bai, ondo. Goizen ongea eta bain atxaldeon berriro. Bai, primera. Zan beharra dago, Amaia tomate frijitua egiten oso ona da, atzo egizun, hor dauka, hor sukaldean horratzian dauka sartari baten, eta lehen erakutsi digu, eta bueno, nik uste programa hau aurkezteko, ja, marka pasadu. Javi, eskertziako, ez tezu entzungo izen, noi gosaltzetela, tomatea tostatekin da gosaltzetela. Bai. Aurreatik tomate naturala. Kurkuma ogia eta... Oida, saioa egon da. Ni ere ona ez ikusten, baina ez horrekin gelditu. Ondo. Bueno, eta gaurko gaia, bakizu, sukaldaritza da. Bai, gozarekin, hemen sukaldari bate badugu, sukaldeko erramintak, eta ze falta zizkigu, postreak. Postreak, bidali dizkiguzuenak pilo bat, izan da pasada bat, Osea, ikusiko zue, zenbat postre eta nolako itxura duten. Zaporea ez dakit, ezin dugu jakin, ze zapore duten, ezin betitu dastatu, baino... Ustez, ja dagoeneko postre horiek ja desagertu indiala. Argazkitan badaude, baina errealitatean ez daude. Bueno. Horren pixkanaka jongo bera ikusten, ze postre diren horiek. Guazen ikusten lehenengo DBH bateko ikasleek eta bereien familiak noski helarazi dizkigutenak. Bueno. A ber, guazen ikustea. Bueno. Hemen ikusten dena da sekulako postreak, ikusten duzue? Bueno,
Denetik dago, A ber, denetik dago. egia da, askok itxurari garrantzia handia eman diotela, ezta? Hor, adibidez, Mikelek eta Jokin bere aitak erakusten duten hori, ba, ez dakit ezpata bat, edo ez dakit zer daukaten hor. Bai. Ezpatarekin. Pena da ez dutela jartzen, zer dan, baina, bueno, ikusgarria. Bai, oso. Bada, kuriosoa da. Eta, Hor gero kopa batzuk bai badaude. bai, Mangozko uste diala, goxo-goxok. mangozko zeozer. Bai, Zon itxura ona eta pinta, Bai, eta harina Pinta ona gainera, dute. askotan postrerekin ere, pixutxua ez dakit zer, ez? Horrek postre harina ematen du, eta goxo-goxoa. Gera hemen, A ber, bizkotxo moduko batzuk ere bai daude. irati mobilanek, Bai. madalenak ematen dute. Bai. Bai, madalenak. Izenak ere Bai, jarri du. bai. A ber, hor goitik ere zer dagoen, Izaro eta bere anaia bideritako ere bai, ez dakit opil bat, da, edo Honek, a ber, eta lidek ere Bai. gofreak beti bai. eskertzen dira. Beti sartzen da ondo, ez? Txokolateak goxo-goxoak. Gofreak, nire alaba kofreak esaten du. Kofreak. Kofreak, ez pentsatzen du. Oso ondo. Gero hemen, Segurazko entzuten ari zait, kaixo aroa. Bueno, eta ber hor goran, zer gehiago? hemen, Mirot, bai. Lorena, Claudia Balkov, eskolako kolorekin, globo. Bai. Globoak. Bai, puxikak, aukeratu dituzten puxikan koloreak eskolako Bai. Originala, oso originala. txokolatezko postrea kulanta. kriston pintauka, Bai. Kulant. Jo, Bai, kulant bat eta fruitu gorrikin. bai, marrubik edo eta menta zeak, ez da, ostoak. Bueno, a ber, hor gorago, zer daukagon? Bazen ikustea, pixka gorago. A ber, jugara A bizkanaka. ber, emaiozu, ez, bestaldea. A ber? Ez, ondo noa, ez? Bai, gotik Bai. hasi eta berago noiz. Beruntza. Bai, beruntza. Vale. Bueno, hor ditugu bi bizki, genara eta iratxe, bakoitza bere egin du. Jo, hau jarriko zian aste urun gozo, bi bakoitza postre bat inda. Batek madalena dauzka hor. Bai. Eta gero, anonimok, ez dakit ikasle hau zein dan, anonimo bidali du, txokolate, kremaz eta bonboi txuriz betetazko krepak. Bai, ez dakigu zein da. Momentu bat, esaten nahi zaizkit, leku batetikan ez dala ezer ikusten. A ber, ze partzen den hemen. Zendik ikusten dut hemen pantailan. A ber, bakize zuzeneko gauza hauek eta hortara dedikatzen ez denak, pues, solakoak esatzen. Argi dago ez gehala profesionalak. Orain bai, ikusi berko litzake. Bai? Orain bai, mesez, adibidez zaudetenok, WhatsAppeko feedbacka. esaiazue, Orain dena ikusten da. ondo dagoen. Bai. Vale. dago Aimar Bartolome, Bai. egindare bai. Bai, Xabil. Bai, eta gizajoak, Pentsatzen laguntza izango zula Aimarrek tarta hori egiteko. Ze bi esku mutur bat puskatu dauka eta bestea ere fisura batekin, eta eskaio lauta dauzka bi besok. bai, Bueno, Así que- geopostrea labetik ateratzeko bentaja da, Bai, ez da errentzen, Ez da erretzen. Ni beti eskua sartzen detenean beti azkenian azpikoa edo erreiten dut. Bentaja hori dauka. Eskularro handi batu behar dituzu, Javi, bida. Olako. Oso ondo. Vale. Bueno, Ni beti bezala trapu zahar batekin. Bueno, venga, guazen gehiago Bai, ikusten. guazen Jokin, gehiago esaten dute ikustera. postrek ez zaizkiela ikusten. Osea, Bai. guri ikusten zaigola, baina postrek ez diala ikusten. baina orain ikusi berriko litzake, agian retardo pixka badago. Osea, ahotsa eta irudia batera dijoaz, baina dena polikiago dijoa. Postreak ez, auskalo, bueno, gu jarrituko du programarekin. Nik hemen emisioa orain bai ikusten dut, eta ikusi berriko litzateke postreak baita ere. Bueno, auskalo, gauza hauek. Itxoeten dugu pixkatxo bat? Edo... Bueno, bai, jarraitu. Jarritzen dugu, ezta? Bestela denbora horre joata. Bueno, postre gehiago hemen. Venga, gehiago. Bueno. Gure Mikelek ere, Bai, kriston bizkotxoa egin digu. bai. Mira, Bai, bizkotxo nik uste, ez? Erregea dira, ez da? Postre Bai. ze horretan erregeak. Errexa egiteko, denen eskura, anek ere bidali digu.
bueno, Markelek bidali digu sagar tarta bat, bai. Markeli da, eta Irene Rinkonek bidali digu, ez dakit bere urteak dian, edo... Bai, larun baten izan zian bere urtek. osea que Larun baten izan zian, eta orduan... 2 por 1, claro. Hoi da. Claro, oso ondo. Oso Oso ondo, hor Inigo eta bere bi arrebak ere, krepak, ez? Gozatzeko segurazko. Bueno, eta June Iraolak, bueno, hor bere ama ere sukaldaria da, orduan ventaja dauka, eta tiramisua egin du. Ostras, hartuko nuke hori. Bai, erra. Bai. Bueno, eta Kaietek eta bere amak egin dizkigun hor erroskillak, etxeko donusak, txokolate txuria, eta hor araik, ez dakit zer, nik uste zea diala, edo... Kruasana bezala, ez? Kruasana, bai. Diego ikusiko dugu. Txurrito batzuk. Bai, hojaldrerekin egindako... Bai, lleno ontzeko zerbait. Ezue gozea zartzen nahi zaite, Merindatzeko ordua da, ez? Maite Otainok ere palmeritak egin dizkigu. Palmerita, gaina kolore ezberdinekin, eta Noa Ujidosek egin dugu holako hojaldrea eta nozileekin, eta horla buelta eman da. Bai. Eta Lidiak, eta, ikaragarria da. Nei, gustatuko litzateke pixka gorago, hor zean, hotxen postrea ikustea. Bai, hori, beitu, Javi, bere anai arrebak ere. Hori da, hotxek bidali digu bide desberdinetatikan, bai, onera bidali du paletera, baina baita ere korreora bidali du. Eta hobeto ikusiko du korreorako bertsioa. Handiago ikusiko eta kalidadea du argazkiak. Hor ikusiko dugu. Eta, jarraitzen dugu hemen. Gitarretare, bai. Galletak, harrin txokolatezko bizkotxoa. Eta trufa horiek, Isabelak ditun trufa horiek, zer dia? Handi dia, eh? Bomboiak. Jo, Isabela. Bomboiak. Hori da pinta hori. Gero honekin kirolaita joan behar da, bestela... Ezkak abiten. Eskupilotak ematen dute. Beste egunen baten kirol egun haukauz bestela. Bestela ezkak abiten. Eta gainera asko eta asko herrikideko detaileekin, koloreak, edo forma, herribarrea... Oso ondo. Bueno, pasako bera beste padlet batera. Hauek ziren DBH batekoak. Eta oain, asmatzen baldin bat behar den bezala partekatzen, zuzenan ikusiko ditugu. Ea interrumpir. Eta orain beste lehiotxo bat jarriko dizuet. Ikusgarri egoteko. Kromeko fitxa bat. Bitarten, saioak lehen esan digu sukaldaria zela. Postreke badite zen ditun saioa. Bai, baita. Eta zerbaitetan zea artista postretan, o? Postren baten artista ona zea? Egia esan ez ditut asko iten, noiz behin kaure baino, gustatzen zaite, baino, egia esan ja galduta daukat asko, oin dela asko, ez da zela asko ibiltzen sukalde numekin, eta horrekin ja ez da berdina, ez da katen beste denbora ibiltzeko, baina bai gustatzen zait. Bai, sagar tarta, gazta tarta, nire esan arra edez gazta tarta asko gustatzen zaio, nik iten dena, baina bueno, saiatzen da. Bueno, eta orain hemen pantailan daukagun hau, Sekulakoa. Hasita, hor ez dakite marrubizko pastela, marak bidalitakoa, tortitak, ikaragarria. Ara, kendu inda? Bai, kendu inda, bai. Enukan oso ondo horreta, batera inbar naiz, hemendikan. Ez da imaginatu egiten, zenbat leio dazkaten irekita hemen joan txibertan. Nik izidet, Elbiak sartzen zialako. Nik bai, ez labiz lagunak entzute ziaren. Ordenagailun lehiotaz aizinen. Bale. Nik lehio hauekin badakar nahiko lan. Euliak enteature enaiz egiten daudenik ere. Ebango diortikan, baina, orain, bai. Pixkanaka, tartean ikusten. Zuek, balaritzakin zer, zuen gauzak zer. Gustatzen zaizu, eso... Bueno, nire etxean derrigorrez. Egunero bazkaria faria prestatu derrigorrez. Orduan, bueno. Sota kaballo rei, gaur ensalada rusa eta izokina. Zegoxua.
Ondo. Oso ondo. Bueno, bai, badijo. Txukuna, bueno, berriro hemen gaude. Bai. A ber, zer da hor? A ver. Berriro hojaldrea, hojaldrea txokolatekin, eta krepak, Hor. nun nahi, ez? Eta Bai. hori Inigok ere bidalitun zea, palmerita hoiek, bueno, bizkotxoa, Nesquikoko helatua, hoia beste nivela da, Baina, fíjate mazete gutxa dago ja hori, Bai, Hor ja zulo handia dago. Takit, janda gerate. edo lurre erori zaio. Euskalo, espero dugu, espero dugu. Ni uste dut jandutela, Ondo aprobetxatu izan izana. dela gaurko argazkia eta asteburun zehar gaur jaten egon diala. Bai. Eta seguru baten bati gertatu zaiola, danak jaten hasi, eta gero, oibo argazkia, ez dugu atera. Ondo. Bueno. Bueno, Sara ere, Horrezkeratek batido bat ere egin du, Bai. norbaitek. Bai. Aitorrek. Errege erroskoa, zego xua, bida. ondago, bai, Lucia Pineda bidalitako errege erroskoa. Gure baino, hobea, atea da. Guk egin dugu saiakera bat, baina guri opil gigante bat eta zaigu, gero ikusiko zue. Joder. A ver. Eta hori Bizkotxoa, Sara pelota osona, dia, zer da hor pelota bezala diana, Saran ondon dauna? galletak, Hauek. ez? Galleta Hoi dira, izango dira vale. gurinakin egindakoak, ez da? Bai, Bai, ematen Vale. Ale, ematen Bai, itxura hori daukate. Bai. Ze ona. Bueno, marrubitarta, Tarta, klasikoa. beda Inez. Ze polita. Azenario tarta. Originala baita ere. Baitu, errikideko koloreakin, ingredientea. Osagaia, ondo. Bai. Zanahoriana. Batidoa. Raulek batidoa bidali Ego, du. bai. Eta Daniel Barriolak jogurrezko bizkotxoa, ez dakit. Ez da ikusten. Baitu horko diun nolakoa izan. Vale, hemen pastak, balenak. Bai. Natilla oso ondo, oreoarekin oso eta ondo. txokolatearekin Mariak bidalitakoa. Naroa Hernandezek Napolitanak, zenba napolitana? Guazen, Ja. Horra handi bat bezala, ez? Jesus! Hojaldrekin indak, hojaldre eta Bai. Hor da txokolate kopuru izugarria, Nik kriston pila guztia ez da, itoi. Bueno, eta Goizen esan Lilloan... dut, berriro nahi duzute, email bat idatzi eta lasai asko gerturatuko naizela, Bai. zuen postrek hartzea, degustazio bat imarko dugu postreana. Lilloanen oreozko tarta ere ikaragarria, Zona da, bai. Zon pintauka. Eta goran dagoen kopa zenena da. Maria Jameton? Aha. Bai. oreoarekin eta txokolatearekin. Bai. Eta atzean, aipa da Bai, errekideko- logotiporekin. Errekideko. Oso ondo. Bai, izu. Eta hau, tortita hauek, Ja. Tortitak, anonimo jauna bidalitu. ez, zurrine uste dira dila, ez? Ez, zurrine bekoa da, bai. Ez. Anonimo jaunak. Anonimo honek asko egin ditu, Bai. Bueno, ezberdinak izango zian, baina bai. Hau da, itxura dukana, hau. Bai. Zugarria. Bueno, hemen txuban baita ere, sagartatxo batekin. Izu hemen jende imaginazioa asko mate jo, Bai. Bai. Betxu hau, Justo ematen du. Bizi. Iker Gallego. Ahí va. Naz Palaciosek flana, ere, pinta ona. Ba, Eta Jone Malkorrak, terdia, bonboiak edo... a ver, ez du Bai, ez, txurik. Ematen du baietz, bai. Txokolate txurikin edo kokoakin zer da. Bai. Nako bonboiak edo trufak edo... Bai. Jo, ze pena, orain arte egon dira herrikideko postre lehiaketak, eta horren beste postre ditugu sekula ikusi. Ez. Ezu hau bizkolki beharrean eskolan izango balitz, ezak zema maila beharko genituzke hau dena jartzeko, Bazkarirako. Bazkariko mai guzti postrekin beteta, gero a ber nola uste deuno, Errekideko ustu hartan hoi, bazkarirako. gero bazkaria prestatzeko. Eta gero, saguantantzeta, gero. Bueno. Ze ondo. Kiwea daukan horrek ere kriston pintauka. Bai. Saioak, Txokolate eta bidalitakoa. Aha. Ondo, saioa. Eta mirarin 3 txokolatezko tarta hori, Ja.
Hola, undian, hendikan hobe ematen du, hola, undian, ez da? Azpian galletak, txokolate beltza, esnearekin eta txuria. Txuria. Eharra. Eharra. De pinta. Bueno, beste kurtsotako postreke ikusi beharko ito, ez da, Jokin? Bai, bestela horre... Bakarrik hor DBH-koak. Honekin... Bueno, baina emaiozu pasadatxo bat horla, denena ikusteko. Bai. Tren formarekin, o kamioia, ez dakitzen hori. Bai, Markelek egindakoa. Bai, txokolatezko trena. Bai. Oso ondo. Txokolatezko trena, bai. Hemen talentu izugarria dago, Bai. Nabaria da, ze eskola dagoen Tolosan. Talentu izugarria. Oso ondo. Bueno, ba, a ver. Urrengo batean Rafa Gorrotxatik edo gonbidatu beharko dugu baitare, edo Raquel, bueno, Raquel gero pixkat hitz egingo digu, baina ez, zuzenean horrela, ez, komentatzea, komentatzeko ondo litzake, bai, ondo legoke, urrengo bateako, bueno. Bai, pasteleria asko dauzkagu Tolosan, así que... Bai, eta denekin euki dugu erlazioa. Bai. Egia esan, bai. Denen seme alabak izan ditugu, hemen. Bueno, orduan, orain, bazkenengo txanda ikusiko dugu, bai? Zer daukazu prestatuta, Jokin? Ba, momentuz... Beste kurtsotako postreak edo? Bai, beste... Azkenean, familia bete eskatu diegu beste kursoetan, korreo batera bidaltzea postreak, eta gaur azkenengo ordura arte ondira bidaltzen, ez dakit igual gosaria entzun da gero igual animatu dira, eta gehiago bilaituzte, baina, bueno, hoiek ere sartu ditugu gure bildumatxoan. Orduan, orain jarriko dizu eta asmatzen baldin badut. Seguru gaude baiet. Hemen lehiotxo bat, eta zula pentsa ez da reza, A ver... Cancelar. Gero kamarari buelta eman behar diozu, Jokin, eta erakutsi ze kristo daukazun hor montatuta mai gainen. Buen, arte ikusten da aigea atzean daukazuna, hor ikusten dugu zea bat Spiderman bat daukazula han, eta zean funda, eta ere, biolontxela funda, eta hola, baina... Bai, biolontxelatzen da, bai. Amaiai gehiena gustatu zaiona mikrofono izan da, bai ez? Jo, que holako mikrofono bat eukitzea, Javi dauka. Bai dauka. Nik hau daukat mikrofono ez dela postre egiteko. Nola jarriko naiz? Bai, zu ez dela saioa. Eske artista da, hemen dauzka gauza pilo bat. Jokinek hor dauka estudio bat montatuta etxen. Ni nire txeko sukalden ere ordenagailukin bakarren nago, baina hor dauka estudio bat montatuta edozein grabaketa iteko. Pandemianekin badakizu, denbora aprobetxatu behar da, eta azkenean, bakoitza azken afizioa pixka bat indartu baita, Bueno, zu Amaia lekurika proposen aukeratu duzu, zea goiteko, programa goiteko, sukaldean. Aski, sukalden. Lekua eta gu jaskera, Javi da. Claro. Nik bai, nik nire aurreko mantela bai hona da. A ber, ez dakit irakurtzean. Esta casa es de 5 estrellas, bueno. Joder. Pero ninguna... Así que honea ekarri bat dezu ea gauzakin da. Horretik nahi ez juniotik, besteen postre probatzea. Guazen besteen postre ikustea. A ver, asmatu egin dago lehio hori, zamos hori, osea que hemen txeta lehioa. Zure emaztea ere agertu da horratzetik, ate irikidu eta programan ere sartu da. Zai oso sartzeko. A ver, hau ikusten nahi izate, ez, ezta? Ez. Ez tezu ezer ikusi. A ver, kargatzen nahi da. Kargatzen nahi da? Bai. Txango jazue. Guainik ez? Guain bai. Vale, bueno. Gazta tarta, ez? Kargatzen ari da, bai. Marrubi mermeladarekin. Aizu, benik ez dut ezer gusten, Ez? Ez? Oain bai. Oain bai? Vale. Venga, emai duzu. Bai, hemene... Ja ba, egon nahi zor, zabalduta lehio bat. Bueno. Vale, aurrera orduan, sagarte harta... Ez? Gazta tarta. Hombre, Lorena! Bai. Hau bizkotxo bat da, ez? Bai. Lorena. Wow! Hau zer da? Torrija. Torrija?
Bai, torrija baten pintauka bai. Zer da, zurea saioa? Ez, Ah. bai, baino ez. Jo, baina torrija, helatua, Bai. hormenta horratzian, Honek- gehor... Bai, restaurante bateko postre amate honek, Bai, karta bai, bateko eta irudia. gaineko azukrea erreta, bueno, hau argazki hau, osea, katalogo bateako aproposa, Bai. Baina, a ver, beste bat. Bueno, hemen brotxetak. Brocheta, fruta brocheta, ze goxoa. Baina txokolateak. Txokolatekin. Hombre, Bueno, txokolatea hori ere da. fruta da, kakaotik ateratzen da. Vale, mendik aurra izango dut, Javi, txokolatea jateten bakoitzen, izango dut fruta bada, eta jazta. Fruta, Bai. Aurrea. Hemen trufa batzuk. Bai, ba. bai, edo kulan, Kulanta. edo ez dakit, bai, ez da? Bai. Ze ona, Bai. gehiago, a ber. Hemen txokolateko Uste de batido bat bezala, ez? Igual fruta batido Edo bat edo. goizeko kolakaoa, eta zea, abena Zerealakin, bai. kopoak edo, dauzka, ez da? Zerealak ditu, bai. Ara, behi da Hemen. ja. Wow. Eman madalena eta mufinak, gainea zapore ezberdinetako, ez? Edo... Txokolateekin eta roskia txikikin, oreoak, bueno. Dekorazio politia eta. Bai, mundiala, dekorazioa, bai. Ara, Eta gure, Donusakin itako. bai, zer da, eunanka edo nola esaten zaio? eunzangoa. Eunzangoa. Zangoa. Ia, ze politia. Bai. Hombre, errikide oberena. Herrikide, oberena. Oso ondo. Ikusten. Ez duela ikusten, Ez. berriz inaldepanik. Ez, guk ikusten dugu, Bai. Bai, baina beste guztik ez, Javi. Kanpotik ikusten. Orain Goxu haure bai. bai. Bai, baina beti ane jartzen du ez duela ikusten eta anen arazoa dela, Ez. Nei beste bide batzuk bai, Beste batzuk ere iristen dira. Barkatuan. Eskerrak. Ez dugu zalantzan jartzen zure etxeko wifia oso potentea dela. Bilabona igual ez da iristen, baina Tolosatik ere ez da ez omen da ikusten. Bilabonara Eta ez dakit wifia, urretxun dagoen bestea edo eskolan dagoen. Bueno, retardo pixka. Bilabonako wifia oso ona da, ane. Zalantzei gabe. Segi. Segundu batzuko retardoa dago, eta, bueno, ez dakit noiz hasiko dan jarraitzen, baino, a ber, orduan hemen jarraitzen dugu, honekin, hemen. Vale, ez, hemen. Ondo da, hemen da, hotxena detaileak. Hau da hotxena. Bai. Karo, betan dago maskarilla horre eginda. Bai, marraztuta, osea, txokolate, nei, zea baten jarri dit, egin dula txokolate txurikin, eta pentsatzen dut, kolorantea edo jarriko ziola, eta horregatik lortu du kolore urdin hori, baina berez, txokolate txuria da. Ez? Eta Jokin ez dela maskaria... ikusten, Barkatu Javi, interrumpitzea, me jokin ez dela ikusten. Retardoa dago, Amaia. Vale. Martxan dago, seinalea. Vale. Bai. Bueno, maskarilla indula, ez? Maskarilla batekin dago. Maskarilla batekin, eta... Bai, a ber, beak, txuen, oantxe, irakurriko dizuet, beak ze jarri dian, a ber, hau nola dagoen, eginda, oantxe jarriko dizuet. A ber, aurkitzen dut. Anaia Rebago. Zaude hotx. Hementxe. A ber, irakurtzen dizuet. Bizkotxoa txokolatezkoa. Moztu eta barruan txokolatezko krema. Goran nata eta txokolate txuria kolore urdinarekin. Eta maskarilla egin, eta jarri, eta idatzi txokolatearekin, eta gero dekoratu. Hori guztia, hotxen azalpena. Oso politia hotx. Bai. Bueno, eta bere Anaia Rebak, pentsatzen denan artean ningo zutela. Bai, beda ze politia. Argazkia da politia. Bueno, aurrera goaz. Artistak. Aurrera goaz, denbora horra dijoa. Eta... Bueno, ni hemen pozik nago, nahi bat zute... Beste bi ordu edo horrela. Bueno. Oandikan Rakelen erretzen bar dugu, osake... Guazen harin, bestela hemen biharte, auto dakagu eta... Ara, beida, ze politia. Bai. Betu, oso originala. Zer dira hauek?
Hauek ematen dute, Sagarra. minionsak urdinen, bihurtu iten dianen ateratzen bai. dizkien hortzak. Javier gaita ni gea. Gu gehala, esate. Baina ez du zeintzea. Ondo. Begitako kolore desberdina dauzkana, hoxe. Hortza 7, Justo, zazpi hortza besteik ez dauzkata. Hortza 7. Bueno, baten aurrean. A ver. Hau. Bueno. Ahí va, hor. Junintzait, barkatu. Ara? Marrubiak. No. Ze, ona. Bai. Eta beltzoi zer dia? Ba... Azit. Hoi ze guapoa zan ume hoi, bida. Beltzori... Bai, ezaguna ez du? Bai, ezakit? Bai? A ver, jarri berriz. Oh, no, zera. Ez, Jurgi, hojaldrekin egindako trentza. Eta hori, saioa jandezu edo utzi zu zati bat gutzako? Ja jandezue hori utzi dezu zati bat gutzako? Dudaik daukezu? Burrengo nabixatu, lehenagota. Balana izan dezute aste hontan dana jateko, Minionsa, trentza. Bai, bueno. Ara. Hemen dinosaurio bat, ez dakit zein duten hemen, marrubiekin. Dragoi bat, edo... Bai, txakurtxo bat, bateo, ez? Bueno. A ver. Eman egurre. Bueno, gofreak klasiko bat, baina... Hau gaztarta izango dau. Bai. Net. Urtekaria azpian dagoela. Bai. Hoi Luis izango zen. Por cierto, Luis, aurtengo urtekaria zer? Euskala. Ipuña kontatzen etortzenen bihar itzeingo hortaz. Bai. Ze gauria ipuña komentatu du uste. Galdetiko digo, bai. A ver, hemen. Bizkotxoa. Hemen, madalena. Ara. Goxoa. Profesionala, zea molde horrekin. Bai. Eda hori. Uste bizkotxo haure bai. Bat. Bello, zein dena. Zumeritatzeko ordua. Hane! Beida, bilabona wifi-a iritsi da. Bai. Eta uste gazta tarta berrebe bukatu ala. Ze goxoa dagoen gazta. Bai. Oso ona, pinta erra. Bai. Ara. Beida, madalenak. Ze ondo. Hombre! Jokin! Esan beharra daukat, nik poster hontan oso gutxi parte hartu duela. Bakarrikan osagaiak erosten. Eta idea zen, arrosko bat egitea. Baina bete inda zuloa. Eta zuloa nun da, Eta sekulako pila eta zego. Sekulako arrosko pila eta zego. Lehenengo zuloa egiten da, eta gero ingurukoa. Baina, bueno. Zertaz, ez du Jokin, zertaz? Goxo. Bizkotxo hutsa. Zei gabe. Nata eta kremi gabe, bizkotxo bakarrik. Bizkotxoa, masa, ogia... Kafetxo batekin hartzeko oso gozoa. Sekulakoa, niko izan... Sekulakoa. Biharko izango saltzeko mundiala. Hemen gazta tarta bat. Klasiko bat, Gazta tarta asko daude, Bai. Erroskiak ere. Erroskiak, ez? Anisakin edo izango hauek, ez da? Txura hori? Bai, azukrea amate daukatela hor. Bueno... Nahi aurkezpen nahieko kopan gustatzen zaizkite, Bai, platanoa... Zaki nata batido bat, edo ez dakize izango ote dan. Bai, aurkezpen poitia izaitola kopan edatzea. Gure euskal pastela. Antxon, noiko bat, baina virtuala ez, Hola, jateko mogun. Holako benetakoa, berdeguk. Bai. Jo, Hemen argazkian ditugu bi euskal pastelak. Bai. Bat, eta bi. A ver. Ona, oso ona. Bai. Hoi sagartarta. Haure bai, aurreskolako irakaslea. Sagartarta bain du, ez? Bai. Ona. Sagartarta. Dekorazio eta guzti. Markotxoa jarri diore behar argazkiari eta... Ikusten da, ez ikasleek eta familia bakarri baizik, eta irakasleek eta bai ideala hor parte hartzen, Ne asko posteito honek.
Irakasle batzuk. Bai. Batzuk, bai. Bueno, vale. Eta orain, azkenengo txampa dakagu. Ze denbora horre, joa, daramagu, ja... Nere erlojuan, uste, 35 minutu gabiltzala jotake. Oain, bueno, esan bezala genukan postre bat. Gozonako Rakelek, Rakel Ibañezek, utzi digu bere bideo bat emititzea. Jun egiten da? Jun eginda, ez zait aitzen. Vale, egindu Katakrok. Katakrok egindu, atera inaiz. Eta orain berri sartu naiz barrura. Orain bai? Orain bai, ez, orain. A ver. A ver, ze ikusten den hemen. A ver, zer da nau? Ez, Javi, berago, jetxe berago. Mikrofonoa, Oin bai, Jokin. jetxi, orain bai. Ez zaizun entzuten. Zeten. Vale, orain bai, ezta? Bai, oain arte esan dezun guztia ez da entzun. Ez da entzun. Bueno, juni naiz, ordenagailuak Katakrok egin dit, eta atera naiz zuzenean bileratik. Orduan bota egin naute, ez dakit nor izan den. Baina, bueno, orain berriro ere sartuko naiz hemen. Hau ez kendu behar. Hau kendu behar temengoa. Jazta, hau bai. Oso ondo. Eta, esan bezala, orain arte ikustu ikasleekin dago, familiak eta ikasleekin dago posterak, eta asmoa genukan, Rakel Ibañezek utzitako bideo bat hemen zuei erakustea. Oso modu erraz eta sinplean, baino txukun eta oso modu ulergarrian esplikatzen du, nola egin roskila batzuk, bai? Orduan, adi entzungo dugu, nahi duenak apuntek hartitzala, eta bestela, bideoak eratuko da YouTubeen, orduan, polikiego, bai, pauseri emanez. Hau YouTubeen grabatuta geldituko da? Espero dugu baietz. Horretik abixatu. Banekin. Eta, bueno, a ver, dena prest, eta aurrera Rakelen bideoa. A ver, geldi dago, eta martxan jarri behar dut. Ya está. Bueno, kaixo, gozazalez. Bueno, guai, makurtuta nao, zuei esplikatzeko pixkatzea nahi zen. Batzuk ikusi duzuen gure lankide Jabin errezeta, ogiana, eta guain gortan nahi dugu gozo errezeta bat esplikatu pixkat, oso erreza dela. Tolosa goxuan azokan egin genuna, eta familitaten eta homekin oso ondo egiteko modukoa. Osake, orain jan, ere eskuk eta errezeta azalduko izuet, eta animo. Venga, agur. Bueno, errezeta guztitan bezala, lehenengo gauza egiten duguna da, arrautzak azukrekin nahastu. Gero azalduko izuet, zen neurritan eta ze pisuk eta denak. Errezeta guztia jarriko izuet paper baten apuntatuta. Bueno. Hau ondo nahastu ondoren. Ez da behar bizkotxo bat bezala nahastea, hola txuri xamarra gelditu dadila, ez. Bakarrik egin bat dana da, nahastu. Lasai. Hemen, olioa vegetala daukat, aceite de girasol deitzen zaiona. Pixkanaka nahaztuko deu. Hau neurria ez baino dakizue, baso baten neurtuta 125 mililitro die. Gero azalduko izue, esan dizueten bezala. Bueno, horrela. Urrengo pausoa, anitxa pixka bat botatzea, baina, egun hauetan, nola, anitxa bila ezkia jungo, eta umekin eta disfrutatu nahi balin badeu, nik ustez erresagoa dela, limoi pixka bat edo aiatzea, bizkat
jateko orduan, limoi zapore hori eukitzea, bestela botatzen zaiona da edo anisen esentzia edo anise bertan txorrotada bat eta listo. Bueno, hemen ja daukagu denak ondo naztuta, esan dugu bezala. Orain, irina botako dugu gainean. Eta ume gustatzen zaien bezala, eskua barrura sartu. Bildurri gabe. Disfrutatzeko noizbenka zikinduin behar da. Claro, askotan ez gara animatzen etxean ogia egiten edo galletak egiten, zer que lio gero dena garbitu behar da, bueno, orain denbora daukagula, garbitzeko, rosquillak egiteko, aspertzeko, irakurtzeko, denetako. Bueno, ez da aukera txarra, guain, aprobetxatzea. Nik badakit, badanpetuta gaudenen, nolako historik eta komenik zailagoa dilaiten, baina honek dauken bentaja bat, nik umei esaten nien bezala, azokan, behin masa goin da, bateratzen zaizkizula, pilo bat. Eta bakarrik etxeako ez bada, ateratzen balen bazaizkizu 24, 26, olako zerbait, dukazuela masan bertan kongelatzea, gero formatuta da honen, rosquillak borobilduta da honen, edo bizilagunei, edo ikastola mateko maiketakoa, edo opari bezala etxeko norbaitei kajatxo baten jarri, zukindako zea bat bezala, nik uste, ez dala opari txarra, norberak indako kroketak eta bezala. Gaur egun, nik uste, garrantzia handia ematen izaiola, bertan eta etxen indako gauzak berriro ere, zapore horiek berreskuratu. Bueno, urrengo pasoa, hau ikustezu masa inda daola, urrengo pausoa izango litzake jaso eta erabili dugun bater berdinen frigorifikoan sartu. Sartuko da? Ordu bete frigorifikon, eta gero rosquillak egiteko askoz erresago ingoiteu, hau pixkate bigunia dago haindik, ikustetu ordu erdi batekin, nahikoa izango delua, gero hobeto formatzeko rosquillak. Bueno, hemen gaude berriro. Frigorifikutik atera dugu sartutako masa, eta orain, hasiko gea, esan dugun bezala, formatzen. Bueno, bitarten, ikustezun bezala, pixkanaka, zikindu dugu baina, jasotzen eta laguntzen, ez da utzi behar dena bukaeran jasotzeko. Badaukagu pixkanaka, hau ustutzen zegoen bitarten, gauza jaso ditut, garbitu maila pixkat, bueno, ez dugu utzuko dena bukaeraino. Bueno, orain, eskua pixka guzti olioarekin, baina pixkat, horrela eskutan ez da pegatzen, eta aterako deu sartutako masa. Zuek hortik ez dezu ikusten, baina harrigarria da, hotzean, plastilina bezala nola geratu dan, lana egiteko primeran. Oain ja, esan dugu bezala, txurro bat bezala, bueno, ez nahiz jolasian hasiko. A ver, bi moduta indezakezu, rosquillak. Zuk, zati txiki bat hartzen duzu, borobildu, nahi gustatzen zaizkit ez oso lodik, oso ondik. Da kroketa bezala, ez da, o albondiga bezala.
Eta azteztea txiki egiten, gero ja espertzen zoaz, eta azkeneko masak ja bola hundi die, baina ez. Beira. Ja. Olako roskila. Ikusten? Beira, berriro. Olako bola, plastilina bezala, esati zuet, hau mekin daiteko, bueno, pasako zuet txaldea primeran. Olako behatza potoloa. Eta beste, azaltu, hola, tiki, eta nola, olillo daukazuen eskutan, aseitu egiten da zuloa. Beste batzuk nola iteuen? Bueno, beste batzuk iteuen, hartu eta hola, luzatu, txurro bat bezala, luzatu, eta gero, lotura bat bezala egin. Hola. Hoi, fregitzeko momentuan, konturatuko zate, lotura nun daun, zer potologo bilitzean. Baina, bueno, oain ja bakoitza bere erara. Ze, beste batzuk ere, egiten dutena da, luzeeran utzi, gero, hola fregitu, eta fregitu ondoren, azukre gainen bota, eta ni beti ezautu ditut holakok, huesos esan esperito izenak. Nire aitak hola erakutsi zuten. Eta botatzen zitzaion gainen, azukrea, baina glas daite zaiola da, hautsa antzeko hoi. Horrela zien, huesos esan esperito. Eta bueno, esan dizueten bezala, imaginatu, holako masa batekin, zenbat erroskila egingo ditu. Ze pasatzea? Bueno, askotan denakin da, egunen beren denakin da, janiteiela. Eta, klaro, ez da komeni. Zein behar da? Bueno, kroketa bezala. Batzuk, egunen bertan fregitu, eta beste batzuk, bandeja baten txukun, bandeja gainen hortan, olillo pixka, baina hola, eskuak guztita bakarren, era. Hola, brillo pixka batekin hola. Guzti bandeja, eta roskila banan, bandeja gainen jarri, eta hoi kongeladoren sartu. Horrela, hemendik 15 egunea, edo hurrengo astera, o bauzkazu zure roskila ondo tapatuta plastiko batekin kongeladoren, eta sartaia jarri, olillokin, olillo bai vegetala, eta fregitu. Zer irutzi zaizuen. Jazta, ez dago besteik. Eta orain, esan guzuet, zen neurrik erabili behar dituzuen. Badakit, nik gertatu izan zait, eta nire semei, igual etxen ez dakin ondaun pisua, o pisu txikik ez duzkazue, hobeto moldatzen zaten neurrikin, basokin. Nik hemen dauzket baso batzu markatuta, eta guaintxe erakutsiko izuet, zen neurrik erabili behar dituzuen. Orduan, formatu, sartaia bat hartu, hoi bai, txiki barin mazeaten, gurasokin, eta fregitu alde batetik eta bestetik, eta gero, sartaiatik atera, papertxo baten gainen jarri, eta listo. Esan dizueten bezala, askok egiten dute, paper horren gainean azukrea bota, eta buelta eman, eta, hola gelditzen da, azukrean bainatuta bezala. Baina, azukre gabe balin bada ere, oso ondo, bakoitzaia bere erara. Ega animatu zaitezte. Guantxe jarriko izut errezeta, bale? Venga, animo gozo, zalez? Bueno, esan dizuten bezala, guain neurriak. A ber. Bi arrautz. Azukrea, holako baso baten, da erdia baino pixkate geixeo. Hau die, ura erateko baso normalak, etxen dauzkagunan deno, normalak. O tabernakok, ez sagardonakola altuk, ez pixkat normalak, txatoko, normalak, urakoak. Holakoak, hau da, 125 gramo azukre. Hau, 125 mililitro olillo. Ikusten, nola, ez da erdiaino, nik esango nuke,
laurden bat, o pizka gehiago? La. Limoia, laiatua, nik, jarri dio. Limoia erdi bat, o laurden bat, laiatua. Bestela, anixa. Hoi egokina. Lako bi baso, bider bi. Hau bai, beteta, irina. Eta irinakin nastuta o batea, ez azteko, royal kutsara da txiki bat, kafe kutsara bat. Bale? Dena ondo nastu. Eta ja hemen prestatuta daukat, prestatzen nahi da, pizkanaka, olioa. Hau da, no, pasteleri bateko sartaia, baina olako rosquillak lasai egin sartai normal baten, berdin ateako zaizueta. Ni naiz hemen ez daukatena olako etxeko sartaia. Bueno, sartuko deu. Baina ikusten zuen hola preparatu jarri ditutenak. Eta pizkanaka, lehenengo bat sartuko deu, probatzeko nola daon olioa. Oraindik hotza dago. Etxe nahi berdin intzazue, askotan nolatik batxuri botatzea jakiteko olioa ze beroan dago ez, hemenen bat sartu deu, pizkanaka jakiteko ze berotasuna hartzen nahi da. Eta horrela, bata bezenatzen, bero jartzen denen, denak dituko ditugu, eta holako sare bate gainen jarri, zuek etxen, paper baten gainen jarri, eta listo. Bueno beste bat arte eta utzi, animo denoi. Hau pasako data. Ega, agur. Bueno, a ver, mikroa berriz jarri, martxan. Bai, hemen gaude berriz. Listo. A ver, ni nerea jarri behar dut. Hemen... Bain kriston mirin hartu barko dugu hau dena ikusita, Bai, ondo. Eta errexea eriteko baina. Ez esan etxeatela animatuko. Egon, Kaixo.
hasieran, hori da, hemen dola, hain bai entzungo zait. Venga, Oso ondo jokin, Javi. primeran. Bueno, Asteartean hurrengo ikusiko batean dugu. azpitituluak jarriko ditugu, Bai. Eta horrekin ja danak konponduta, Azpititulu automatikoak edo traste honek edo jartzen ditu, ezta? Bueno, eta horrela ahotsa juten baldin bazaigu, esaten eginen bihar kirola. Eta prestatuta daukagu arratsaldean FIFA eta NBA-ko online txapelketa. Orduan, bihar goiza arte, goiza, baina lehenengo orduan, denbora daukazute apuntatzeko, web horrian dagoen formulario horretan, eta, bueno, hortik aurrea antolatuko dugu, ez dakigu oso ondo, kopuruaren arabera izango da, nola ze partiduak antolatu, edo, bueno, ikusiko dugu. Abisatuko dizuegu, horre idatzi dezuten posta elektroniko horretan, abisatuko dizuegu, nola ingo dugu. Eta kirol baten bakarrik apuntatu daitezke, ez? Ezin da futbolen da saskibaloien batean jolastu. Batzuk bitara apuntatu dira, ez dakit, igual etxean bi konsola dauzkate, eta mando bana eskutan, eta jolastu izango dute, baina pentsatzen dut, partiduak batea izango dira, ordu berean izango dira, orduan bat edo beste izan beharko du. Jokin, ez dakit iritsi zaizun, baino ez dela entzuten berriro, ez dakit beste gu pixkat aurratuta gogoazen. Bai, retardo desente dago, eta behan dugu entzungo dute, hasi gerrenetikan, oain hasi berko luketen entzuten, pixkanaka, hasi berko luketen entzuten, ez entzuten, ikusten dut, baina orain ja dena martxan egon berko luke. Entzungo dute. Orain hau entzuten nahi zeate, osea, que ja entzungo dezute. Pixkata raroa da, Gulago, baina, oain ja, entzuten dala, barkatu, venga. Retardo da. Bukatze deu, orduan, bihar goizen, gosariakin eta hor gonbidatu berezin badaukau, ez, kiroletakoa jokin. Hori da. Aber, zein datorren, iruterritan berriro beste ipuin bat izango dugu, eta bostetan kirol ezberdinak, eta gero zumba alde batetik, eta gero kirol hoiek, ez? Hori da. Hor ere... Zumba hori notarako da, derrigorrez egin behar da. Zumba notarako da, derrigorrez egin behar da. Bai, ez? Hombre, postre guzti jejan ondoren, zumba ingo dugu, Javi, venga, baietz. Jarriko geha zumba iten bihar. Javi, inbiar bali bada ingo dugu. Hoi da? Ez dakit. Gaur jatxizea sukaldariz, babia zumba. Edo ingo ez.